Kaixo, eguardion, etxetikan korroska bertso ekimenan barrun, Legazpitik iritsi zait proposamena, hain zuzen Jose Arizkorreta lagunak bidali dit puntua, eta berak zioen bezala Ekaitz Arrutimendizabal naiz, izatez itsasondokoa, baina 2 urte pasatxo dara matzatemen urretxun bizitzen, eta bere puntuak honelaxe dio. Ekaitz goiko goierrin, zer moduz bizitza, 2 urte pasa dira mende bat bailitza, lagun mendita festa aukera anitza, denboraren joana zukutuz gabiltza, gustora bizitzeko nahikoa baldintza, gustora bizitzeko nahikoa baldintza. Eta nik orain, bertso ekimen hau Zumarraga Aurretxura behar bezala errotzeko, nire puntua lagun mindudan Ekaina Segin Olazari bialduko diot, eta berarentzat prestatu dudan puntuak honelaxe dio. Aitatxo funtziotan moldatzen altzera. Besarka badanoi eta ondo bizi. Aio, aio!